Alberdania argitaletxeak aurkezten du Juan Cruz Igerabideren hauts bihurtu zineten. Esataria Iñaki Bera Etxe. Bat. Goitik beheran entorren. Airearen xaflek soina marruskatzen zidatela, zurrunbilo baten begizulora erortzen ariko banintz bezala, inguruko burrumbaren ahotik marmarreten gabea entzunez, gorputza suntzituko zidala mehatxu egiten zidan behin eta berriz, saiestu ezineko talkaren zain. Naiz eta lurrak hain zirudien sakona, non amaigabeko amildegian galtzen baitzen zorua. Enuen segundo bat baino gehiago igaroko goitik behera erortzen. Baina betiko ala jarraituko nuela ematen zuen, eta une batez gorputza airean geratzen zitzaidala ere iruditu zitzaidan, arintasun ilun batean zintzilik, erortzearen itxumenak eraginoi duen istasun horretan bilduta. Ahatik, segituan, utxak xurgatu ninduen berriro, otsozar baten ahoak irentziko banindu bezala, garai batean, txiki-txikian nintzelarik, irudikatzen nuen antzera. Otsoak 6 antxumeak jaten zituen hartan, neure burua piztiaren ahutzetan barna ikusten bainuen, naiz eta azken unean 7. izaten nintzen, halako gozamen katartiko batean salbaturik. Eroriko larri ura izan nuen arte, lortua nuen 7. antxume irautea, ordulariaren atzean gordeta. Denborak aurrera egin ala istripu larririk jasangabe handitzen ari bainintzen. Edo zein aurrek, lasterka edo jauzika, edo beste aurrekin harrapaketan dabilelarik gertatu oizaizkionak besterik gabe. Eta aurrerantzean ere enuen hain kolpe larririk nozituko. Aski izan nuen bat. Ze hostia bilor! Marroren ahotsak segabatek bezala moztu zizkidan zangarrak. Aldi berean, ganbaratxura igotzeko xedez, oinak bermaturik neuzkan eskailera maila birrindu egin zuen ahotsik behartu gabe botatako esaldi mingotsaren lurrun erdoiltsuak. Ez zuen izaten eztarri aurratu beharrik bat ere, aski baitzuen mingoztasun zakarrura auzo guztiko aurrak izu laborrian ipintzeko. Ez bakarrik ni bezalako belturtiak, baita usartasko ibilio zirenak ere. Erortze lasterraren zirimolak inguraturik, egan uten indoan lilura sentitu nuen une batez, gizagain behera orok izan oiduen alako sorgortasun baten baitan, baina bapatean gogor kolpatu ninduen zoruak. Infernuaren erraietatik sorturiko ukabila erraldoi baten gizan, erruki izpirik gabe, eta une hartan hauts bihurtu zen nire errugabetasun guztia, nire aurxalotasuna. Gizotxo baten eskuek harrapaturiko txorimaloa banintz bezala sentitu nintzen, gizotxoak nire hanka hortzartean sartu, eta... Sample complete. Ready to continue?